Arratsaldeon txorinetarrok eta ongi etorri gure saio zoragarri honetara. Eta guk ez badugu esaten beste inok ez du esan barnez. Nik beti erakutsi didate loreak norberai botatzea, norbera autoestimua izatea ona dela, esageratu gabe, noski. Baina, bueno, a ber, astelena da, az dezagun astea ondo, eta gure etxean bakizuen nola azten ditugun astelenak, gozo, bai, eta gaurkoan nik ekarri zut, hola, nire errezeta berezi bat. Etxean dauzkat 3 liburu Marokoko errezetanak, eta errezeta berdina aurkitu dut, 3etan erabat ezberdinak. Bai, ingo ditut amlou kremarekin indako piltxo batzuk, olako pekan roll, eronek atzeko adienak onak, gure karrakela. Cinnamon roll daitzen dien horrelako. Gure txan horrek karrakeleak ez dira. Karrakela, horrek ez dira, hemen sartzen diena diskuak hemen nola daitzen dut zuek. Bai, edo ensaima modukoa, pixka bat txikiagoan horrela spekulertzeko, baino bai. Eta, bueno, esan dagoa, betigarri moduan eramango dute, Marokon oso tipikoa dan amlou krema, gero itzingo dugu, berataz oso erreziten dana, eta hau izango da, nire lehen errezeta, bigarrena armintzen kontu, eta hau izango da? Hori, nik pancake batzuk egingo ditu. Nik aurkoan etxekoengan pentsatu dut, eta zen, nahi, zerbait oso erresa egin, beraiek egiteko, aukera izateko, bai goizean edo gozaltzeko, brunch moduan ere hartu daitekena, merendatzeko oso erresa dana, hau dira, krep batzuek bezala oso antzekoa, baino lodiagoak. Lodiagoak dira eta gero hartu daiteke, bai txokolate krema batekin, fruitu gorriekin. Nik aurkoan ekarri ditut fruitu gorri batzuk, arana batzuk, marrubiak, eta agave siropearekin amaituko dut. Ni hor beti pankakeak egin da Homer Simpson. Homer Simpson olako mendi bat, olako siropea gainetik bota, eta 2 mokadutan ales egiten duen moduan, pankake guztiak desagertuta. Baina, bueno, esan dagoa, lehen bizi gure amlou opila egingo ditu eta hauek horrela egingo ditu. Lehen bizi, legami lehorra azukre pixkatekin eta ur beroarekin jarri eta 5 minutuz aktibatzen utzi. Bien bitartean, almendrak labeko erretillo batean jarri eta 15 minutuz 180 gradutara gorritu. Atera eta utzi oste. Amlou krema iteko, almendra horiek olioarekin eta estiarekin birrindu eta gordengo dugu geroko. Opilak egiteko, arrautza, legami aktibatua, esnea nahasi eta jarraian azukrea, irina eta gurina botako izkigu. Ondo landu oren lehun bat izan arte. Utzi ordu erdiz, pausatzen. Behin altzatu zaigunean, lusatu ingo dugu, amlou kremarekin bete ingo dugu, bildu ingo dugu, eta zerratan moztu ondoren beste ordu erdiz altzatzen utziko dugu. Arrautzarekin margotu eta 20 minutuz 180 gradutara labean erre. Egin daudenean utzi osten glasarekin margotu eta zerbitzatzeko prest. Beraz, az gaitezen lanean, da lehengo ingo duana hemen, legami lehorra daukat, gutxora era koiaraka txiki bat eta erdier horrela, honi jateko emango diogu, ze gustatzen zaio, guri bezala, azukrea, eta ur epel pixka batekin, koiaraka batxo batekin gutxi gora era, horrela, utziko dugu, 5 minutuz, aktibatzen, aparra botatzen erazten denean, hori jada esnatu zaigula gure legamia, eta prest daukagula. Eta bien bitartean, amlou krema egiteko, ez dakit amlou krema izango da hau, ze olio berezioa behar da, eta hori ez dut ekarri, baina, bueno, almendrak hori bai txigortu behar ditu, hauek dira, gordinak, zurituak, eta 180 gradutara, 15 minutuz, labera doaz. Amlou krema entzun dezue, baina normala da ez ezagutzea edo ez jakitea zer da, nire endun ezagutzen, baina amlou krema dator Moroko ego mendea aldeatikan, eta da errezeta oso erresa. Beraiek jatorriz asko erabiltzen duten errezeta bat da, esan bezala, almendra, olioa, argan olioa da funtsezkoa oso berezia dana. Gaurko kasuan argan olioa ez dugunez, beste intxaurra olio bat erabili dugu, balioko lukeena errezeta hau egiteko, baino errezeta tradizionala egiteko normalean argan olioa erabiltzen da. Nik sartu nintzen argan olioa, zer da? Interneten, argan olioa, argan olioa kosmetikarako, ez dakizar, sukalderako. Prezioak ikusi nituen, esan nuen, jaula itzian behiako lan kik, Olioa garestia balima da, hoixo, haindik eta gehiago. Oso garestia eta gero errezetan jartzen zuen, Ez badukazu argan olioa, intxaur olioarekin egin dezakezu, eta intxaur olioa justo duelaste batzuk erabili genuen, desan intxaur olioa bertan daukar, eta hementxe, intxaur olioarekin, bestela horrelako olio suabe batekin.
ekilore oli batekin ero egin alduzue baita, nik etxian ere egin da daukat, probatu nuen, hau, eta guk umek askarian eta jaten dute. Hauek utziko ditut, hor kremako, eta ni hemen, arbintz jungo naizena bien bitartean da, arrautza bat, eta esne epelak dena ez dut erabiliko, gero glasarako pixkat erabiliko dut, hauek naziko ditut, eta gero botako ditut hemen osagai likidoa esango du, gure orekoak. Oso ondo. Esan bezala, Marokon du joatorrian, eta bertan, errezeta egiteko gauza garrantzitsua da almendra ondo birrintzea, orduan. Beraiek era tradizionalean eta betidanik egindanez eskuz egiten duten errezeta bat da, belaunaldi pasada errezeta hori dena eskuz eginda, eta normalean almendra birrintzen danen eta horrela, beraiek erabiltzen dute harria ondo birrintzeko. Niri hori da, mortrailu bat edo horrela, baina nahi burura etortzen zait adibidez, metatea, nik ondo ezagutzen duten tresna bat da, metatea adibidez, kakaoa eta horrela birrintzeko erabiltzen da, kakaoa birrintzeko, almendrak eta fruitu lehorrak ere birrintzeko erabili izan den tresna bat izan da, eta gero ere artilla eta horrela egiten zituzen beraien etxeak egiteko, beraz, da tresna bat non gauza askotarako eta horrela erabiltzen den, eta hori, da normalian harri bat, pixka bat kurba forma daukana, azpiko aldean beroa ematen zaio, harria berotzen da, eta honek egiten duna da, pixka bat produktua berotu eta koipea edo barima dauke, egiten dena da ondo txikintu eta ondo berrindu. Eta metatia, normalian Latinoamerikatatik dator, beraiek Morokon normalian ez dute erabiltzen hainbeste metate hau, eta beraiek erabiltzen dutena da, hori, beste harri batzuk, baino funtzioa azkenen da berdina, hori da almendra txikitza, horrelako bat erabiltzen dutu, zutik ere egin daiteke lan, Egia da, 1700 urtean, hau datu bitxi bat bezalaxe, zer gertatzen zen, adibidez metatea erabiltzen zutenekin, bizkarrentzako eta horrela oso kaltegarria zen. Makurtuta, hori da. Eta zan ere oso kaltegarria zen metatean azpian jatzen zen sua. Sua, orduan, inbertzana zen harria berotu, eta beraiek lantzen zutenean oso kutsakorra zen. Orduan zen, bizkarrarentzako kaltegarria eta oso kutsakorra zeke asko tragatzen zen duen. Eta asmatu zuten, mai moduko bat Frantzian, zala, hautxe bezalaxe, eta ite zutena zen, zutik lan. Gero, maiaren azpian sartzen zuten beraien sua, eta ite zen, harria berotu, eta beraiek ite zutena zen lan zutik, eta horrela ez zuten ke guztia tragatzen, eta, bizkarra ere bintzat hobeto zeukatzen. Betxo, nik, esan, karo, metatia, etxean olako katxarro bat, agian aurra izan berri daukazuena balio du, erdi tumbona moduan ere aurra entzateko balio du, ez? Horren itxura dauka, ez? Baina, bestela, aukera motrailua igual errexago mantenduko litzake, bai. Bueno, nik hemen eraztunak endu dut, jarri ditut hemen, esan dagoa, azukrea, irina, gero, esnea, gero, behar badu pixkat gehiago botako diot. Ikusten modu lehorra dagoela, pixkat gehiago botako diot, eta gero gure legamina. Orduan oin, ja eskuekin lantzen jungo naiz, eta gero aterako dugun maira, eta hor bukatuko, gurina sartu behar diot oraindik, eta gero, holako ore homogeneo eta lehun bat behar dugu. Morokotik irten gabe, eta tresneta hitz egiten ari garela, badago Morokon, zuk ezagutzen duzu oskailua, basamortuko oskailua ditzen zaiona. Kriston inventua. Kriston inventua, ze, noski, zuek pentsatu behar dezue, basamortuan ez dago elektrizitaterik, ez da? Orduan, ozgailu bat oso garrantzitsua da gainera, ze beroa egiten du eta horrela, eta likagaia kontserbatzeko era oso aproposa da. Orduan, beraiek asmatu zuten, da basamortuko oskailua deitzen zaiona, non buztinezko bi ontzi diran, dago buztinezko ontzi bat, bestearen barruan sartuta. Eta bien artean sartzen da ondarro are ezea. Beroarekin egiten dana da, eze hori, hau da, ura lurrundu, eta lurruntze prozesu horretan gertatzen dana da, ozte prozesu bat gertatzen dela. Eta bigarren ontzi barruan hor geratzen da, temperatura jetxi egiten da. Jetxi egiten da, 6 gradu arte jetxi dezake. Nik albiste hori irakurri nuen, eta 6 eta 12 gradu bitartean aguantatzen dira, baina 6 gradu iruditzen zait pasada. Pilo bat, Nik, nire txekoa, nik normalian lau gradu, lau eta 6 bitarte izaten du. 6 gradu lortzia horrela,
iruditu zitzaidan kriston inventua. Egia da igual arraina eta horrela ezin ditzezuela sartu, baina normalian basamortuan ere arraina asko ez dute izango, beraz. Makaioa, lehorra. Lehorra, bai. Baina hori, barazkiak kontserbatzeko eta horrela, da kriston inventua. Eta horretaz gaine ere, beraiek erabiltzen dute, sendagaiak eta horrela, kontserbatzeko. Adibidez, intxulina eta horrela. Ozkailua behar da. Hori da, ozgailua behar da, 6 eta 12 gradu horiek lortze bali badute, beraientzako izan da kriston laguntza eta kriston, hortik tresna aproposa. Hori uste dut izan zela, gaina emakume bat asmatu zuena, eta izan zen, insulinan kontuarekin bere lagun batek, insulinarekin, insulina hartu behar zuen egunero, eta ez zaukan nun gorde, eta hortik tiraka jarri ziren hor ikertzen, eta, asmatu zuten hau, eta, oso merkia, ze gaina uste dut olako bi tamaina daudela, eta txikiak 20 euro balio ditu, eta hundiako eta 15 euro balio ditu, orduan, denan eskura dago, ez? Hori, azkenen dia buztinezko bi ontzi bezala, xe? Bai. Bueno, hemen nik Garbintz ikusi zu, Gurina orain. Gurina sartu diot, eta hemen pixkanaka lantzen jongo naiz, hasiera, itxaskorra da, ez desesperatu, lasai, ez emozionatu, ez hasi. Pazientzia giderra, Bai, ez bota iri. Eta egia da esatezula, zerbait gaizki dago, ez. Hemen lantzen jungo gara, gurin hau parkatu. Orean sartzen jungo da, eta gero ikusiko zuen nola, ore lehun bat lortuko du, da honek behar du gero, ordu erdi, ordutxo bat gutxienez pausatzen. Egia da eskuz egitea, beste gauzatxo bat dela, baina nik gomendio bezala ere, etxian balin badaukate, robotoitako bat, hortxe sartzen balin badezue, eta horre egiten balin badezue, zuen orea, egin daiteke ere, Guri audioteknikariak eskartzen digu eskuz egitea. Ze, karo, hemen tresna jartzen ditu, eta hor, berai arpegiak, guk hemen denen lantalde guztian arpegiak ikuste ditu. Eta beraien arpegiak ikustea besterik ez da. Orduan... Nik gustatzen, hasieran haste balin bat zeate bintzat, eskuz egitea oso ondo dago, ze gehien ikasten da metodoa da. Zerratzen, ikusten duzu nola hori da, tekstura, zenba gurin behar duen, zenbat ez, zezuk makina sartzen dezunen, ez dakizu hainbeste, edo zenbat sartu behar dezun, edo nola gelditzen den, eta eskuz lan egiten duzunen, zakizuk nabari egiten dezu ore hori nola dijoan eta horrela, eta ikasteko behintzat oso aproposa, adibidez matematikan eta horrela erakusten dizu, adibidez lehen da bizi kalkulagailuri gabe, ezta? Ulertzeko pixka bat nola egiten diren gauzak, eta ondoren ja erabiliko dituzu beste teknologia batzuk, baina, adibidez ostopia egiteko eta horrela nik behintzat hasieran dana eskuz egin, eta zailagoa da, Zailagoa da dana eskuz egitea, baina egia da pilo bat ikasten dezula, eta behin ikasita, gero tresna erabiltze bali madezu, dena seguru hobeto ateako dela. Nik kalkulagaiana, nik gogoratzen naiz, atea zituzten lehen erlojua, kalkulagaiarekin. Txuletak egiteko, eskutuan eramaten genituanan mangan azpilan, da, kriston katxarrua, zan, ondia, zan. Eta lehen olako kasio txiki bat izatetik denok izan duguna, gero bapatian olako laukia hundi bat, eta botoiekin, botoia zeuzkan, eta arekin, matematika egiten genituen. Hau ondo dago, lagunok, batzuk esango du, ze egiten nahi da. Pixkanaka nik nabaritzen dut, nola... Horri behar duna da glutena, desarrollatu, orduan, hortarako egin behar dana da ondo landu, orduan, lasai demorarekin, jungo da ja bere forma hartzen, eta lan den dijoan bitartean, bere itxura hobetzen jungo da. Lehen argan olio ataz ere hitz egin dugu, eta aipatu dugu, baina guazen pixka bat gehiago hitz egitea jendeak ezagutzeko zer dan, hau, jatorriz, Moroko go mendebaldean ateratzen da zuhaitza, eta zuhaitz horrek ematen du frutu batzuk non hazia bildu behar dan, behin hazi hori bilduta, behar dana da apurtu, era tradizionalean eskuz apurtzen zuten haziura, eta gero prentxatu egin behar da. Orduan, prentxatzerako garaian, hazi hau prentxatzerako garaian ateratzen da olio baliotsu hau. Beraiek erabiltzen dute olio hau bai elikagai modura, gaur ez dugu erabiliko, zintxaurrarena erabiliko dugu, baina erabili dezake errezeta hau egiteko, eta baita erabili daiteke kosmetikarako. Da oso aproposa zimurra kentzeko, hau da, azalarentzako hidratatu egiten du, azala hidratatu egiten du,
zimurrak ere ez kendu, baina murriztu egiten ditu, eta balio du ere asko ilearentzako. Ileak egiten duna distira eta indarra. Oso behar du nik, oixe, nik simurrak baina simur gutxi eta ile gero eta gutxiago daukat. Hemen, holan, sukaldari amerikanoa moduen bizerakin da gertzen hasialko naiz. Equipo zer, ez dute ikusten. Bueno, eta ez etako gehiago. Gutxi duetzen zaltzigu. Osea, kozinatzeko erabiltzen da. Eta beraien, batez zuhaitz horrik beraiek diote, ez dakit nola esan beraientzako da oso sakratua zuhaitz hori. Deitzen diote, basamortuko zaintzaile edo horrela, ze beraientzako oso sakratua da, oso garrantzitsua da, erabiltzen dute esan dugun bezala, fruitua elikagai modutzat. Erabiltzen dute kosmetikarako. Egurra ere erabiltzen dute sua egiteko. Orduan beraientzako da oso simbolo garrantzitsua eta zuhaitz oso garrantzitsua. Eta guk hementxe ere baditugu arbola batzuk non guretzako ere nortasuna ematen dut. Adibidez, hori da, Gernikako arbola burura etortzen zait ez da, non arbolaen inguruan beti hartu diran ideia edo erabaki garrantzitsu pilo bat, hori da, gainea, gerrate askotatikan zutik eta mantendu da, eta guretzako da arbola bat, ez da aritza bakarrik baizik eta da zerbait simboliko gehiago, hori da. Nik jentearik ez da izetako juten dan, crossfit eta aquagym eta atarri hemen, eta pixkanaka ni ja hasi naiz berreskuratzen, iskinetan itxatzita geratu dana, eta ja eskuetan ez zait horren beste itxazten. Orduan, ikusten duzen moduan, pixkanaka jasoko dut hemengoa dana, eta holako pixkat itxaskorra oraindik badago, baina landuta, asmoa da holako, leun geratzea, eta bien bitartean, 2 minutu falta zaizkiot, 2 minutu dauzkat, ze gero hau da dana konometratuta, 2 minutuan, nik 15 minutuan hau landuta izan behar dut, eta irin pixka bat eskatzen badit, bote egin behar zaio, esan dut ez ez, baina ni pixka Donald Trump bezala, esaten dut ez ez, eta ero baietz esaten dut, berdin da, Orduan, landuta daukaguna garbi, hau jongo da, kopor bat eta mahou kremarekin, zeituan jarriko naiz. Orduan, badu pixkanaka, Jesus. Honek bere denbora badu, bere denbora badu, ze oain hartitu egin behar du, sartu behar dugu, opor batian eta horrela, eta oberena da, temperatura ondo kontrolatzea, gero ezetasuna ere ondo hartzitzeko, ezta? Zenbat denbora, edo hartzitu behar du, ezta? Ordu erdi gutxienez bai, uste baduzu ordu bat, ero bi baita hobeto, eta gainera, oskaioan sartzen baduzu, eta holako hartzidura leun, eta poliki-polikiten baduzu egun batetik bestera, hobeto orain. Baina, guk behintzat horretako denboraik ez daukagu, eta saldakoa. Ordu erdi gutxienez bai. Nik ordu bete komendatzen dizuet ustea, baina, azkenean, ikusi duzuen moduan, ja, beste itxura bat hartu du, Hasieran ikusten da nola gurina etzan ondo sartzen, baina behin landu, glutena ondo hasi da, ondo juntatu da, eta ja gure bolatxoa ja prest daukagun. Bai, ondo za, jentia, gaina gaur, bero iten duela kalian, hau neguan, olako errezetak negurak utzi behar jot. Entzun duzu, pi, pizza edo senyore egiten baduzu eta altzatu behar dana ero, lehenengo kilore olio pixkatekin, hemen oliba olio extra virgina etzazu erabili, zestu merezi. Eta ez dugu nahi ere zaporerik eman, nahi duguna da ez itxastea oporran. Eta hau trapuatekin ero, sukaldeko plastikoarekin, estali eta esan dakoa. Toki epel batean usten baduzue. 40 minutu, nahikue izango zan, ordu erditxo nahi baduzue, hor daukazue. Eskua garbitu, eta almendrak deika dauzkadala labetik eta berritu. Guguratu zait ere beste zuhaitza bat hemen daukaguna oso berezia, dala patxarana egiteko arbola edo zuhaitza, ezta? Ze egia da, zuhaizka izaten dela normalean, ezta? Basaranak ematen ditun fruitu hori, eta gertatu izan dena da, hemen Nafarroan batez ere, destileri pilo bat izan dira, eta beraiek behar zuten,
aran hauek behar zuten patxarana egiteko, ezta? Bai. Zertatzen da, ez zeukatela hainbeste kantidade edo oso zaila zala lortzeko, Claro, basatia da, hori beti, basatia dalako, hori da, Bai. eta mundu osoan basatia da. Orduan, beraiek, duela ja urte batzuk, egin zuten azan, txertaketa batzun bitartez, zuaizka hauek zuaitza bihurtu. Orduan, dira, zuaitza erraldoi batzuk, gainea kriston politxak geratzen dira, ze kriston lorea ematen dute, eta paisaje alderik izugarria izaten dana, eta honek egiten duna da, basaranak ematen ditu, eta da oso berezia, ze ez da inun gertatzen munduan, bakarrik gertatzen da Nafarroan. Daukagate IGPA, hau da, bertakoa dala, eta patxarana egiteko erabiltzen dute, eta badakizue patxarana nola egiten dan, ez da, basarana hartu, eta aniseko botillatan eta horrela sartzen dira, Bai. nik udarak pasa ditut, pilu bat udara pasa ditut Leraten, hau da, Nafarroako herri batian, eta bertan basaranak jasotzen genituen, biltzen genituen, eta gure patxarana egiten genuen. Eta egiten genuen zan, aniseko botilla bat hartu, bertan sartu basaranak, eta horretaz gain, beste gauza pilu bat sartzen genizkion. Truko pila bat daude. Kafea, kanela ere. Eta badakizu Batzu patxarra botaten diote txantxa, txurrutala bai, patxarrana. Kakao aleak ere, gure etxian kakaoan ekan, orduan esan genio, kakaoa, eta urtero igual, zerbait ezberdina eta horrela egiten du, patxaran ezberdina izateko baino. Horrela xe pasaten ditun udarak. Gure inguruan, honek pasaranak eta pila daude, beti zuaizka txiki bat da hori, gaina pitxua dauzkana eta hori. Bai. Eta gure osoak eta oitxura izan dute beti jasotzekoa, baina ni salia, ez naz salia. Krema hau egiteko, ez da, bakizu inaldula birrindu eta holako almendra krema fin bat inaldugu, ez? Holakorik ez dugu behar du pixka bat birrintzea, gero olioa bota diot, birrintzen jarraitu du pixka bat, eta orain, estia, neurri bat jartzen dute, baina ez da horrelako krema gozoa esan dezagun, guk hauean low krema. Gero, erzetan, behin opiak egiteko, gehitzen zaio azukre gehiago eta kanela hautza. Baina bestela, hau induguna, hau izango zen low krema. Eta beraiek gozaltzeko, ogian igurtzita eta horrela jaten dute, baina ez da gozoa, esaten dute, estia bota diozu, beraiek jartzen dute neurri honetarako 100 gramo. Nahi baduzu pixka gehiago, gozoa bota gehiago. Baina honek, askorik ez dauka, hemen, poto batean, leku ilun batean, hilabete irauten du krema honek, eta guk gaur, betegarrirako behar dugunez, botako dugu kanela hautza, koiarakada txiki bat, eta baita azukrea, 2 koiarakada azukre. Hau, naziko du, birrindu ez, nazi ingo dugu, eta betegarria prest dauka. Esaten dut, ez dala oso gozoa, barakizu zenek esaten duen ere, ez zaiola gustatzen, oso gozokintza gozoa egitea, René Frankek, hau da. Hori da munduko gozogile honena, esaten dutena. Hori da, munduko gozogirik oberenari. Bigarrena. Zuratzetik, mesedez. Gozogile honena, ez zaitu ezagutzen. Ez dakit ni ados horrekin. Gun saiatzea, baina berak sari hori irabazi zuen, asko dakin, eta berak esaten du, azukrea alik eta gutxien erabiltzea, bere errezetetan. Ze egia da, berak esaten duenak, dala, badaude, badakizue, frutatan eta horrela, era naturalean azukrea aurkitzen da. Orduan, geroz eta helduago balin badago fruta bat, orduan eta azukre gehiago dauke, eta bera saiatzen da, horrelako, igual, frutak eta horrela erabiltzen, non ja azukrea badaukaten beraiek, eta berak horrela azukre errefinatu hori gutxio erabiltzen du. Hori eta estia, esaten, bera estizalea, ez? Estizalea, bai. Orduan, dira azukre natural batzuk, eta ia da, zapore gehiago ematen diela, produktuei, ez da? Produktu edo postrei. Era naturalean, eta azukre gutxio berma dauke, oindik eta hobeto. Guk era naturalean, hemen daukagu, gure orea altzatuta, lehenago jarri dugula, txorien goizean etorri garenean,
honi pixkat gaza kendu ingo diogu, landuko dugu hemen, oin bai, irin pixka bat botata, eta ero zabaldu ingo dugu. Behar dugu, bueno, kasu iten badio errezateai, 33 bider 20 zentimetrotako horrelako lauki luze bat ingo dugu, eskara erotuko, guk ingo duna gutxura bera. Zenbat esatezun? 33 bider 20. Gaina, zagatik 33, eta ez 35. Arraro, zeku adibidez, erabiltzen ditugun txapak, guk eta gozotegi guztietan erabiltzen ditenak dira, 60 bider 40. Baina hau da errezeta liburu batean etxerako indagoa izan da, ez? Gu erabiltzen ditugun errezeta guztiak eta horrela, bai, txapak dira 60 bider 40, eta orduan esan diazunen 33 bider... Saiatu nez ateratzen, haber txapa erdia ateratzen den edo Almentz, ez. Hau da, nik esatea, ez hemen inbar duzu, 27,8, eta gaina, ez da ateratzen, eta lodiera izan behar ditu 2 zentimetro, 3. Bestela, ez da saiatu ere egiten errezeta hau, ez da ondo atartzen. Gaur egon, hori, sare sozialetan sukaldari batzuk ezaguna famatu badaude, eta nahi eta botatzen dituz, eta hau laberatu, 26 minutu terdian, 63 gradu, 5 Eta bota, 16,4 gramo azukra, ez da? Hori ere esaten. Horreki, esferifikazioak eta egiten, horretan, bai, alginatoa, 3 gramo, 2. Bueno, horietan agian erosten dizut, baina bestela, ez. Eta temperaturatan, kasu batzuetan, garrantzitsua da, adibidez, nik uste den noizbait esan etela hemen, baina txokolatia egiten duzunen adibidez. Hoita zazpirraduena eta hori, hori da. Atemperatzeko eta txokolati bat distira hori izateko, bota behar da, txokolate beltz baten kasuan 31 gradutara. Ez duain badezu horrela botatzen, txokolate beltz horrek, hombre, goxua egongo da, ona egongo da, zaporaletik ez da, ezer aldatuko. Baina estetikoki, ez? Estetikoki distira hori eta crunch hori galdu egiten du. Eta hori gradu bat, 2 graduren gatik, Orduan, kasu batzuetan bai dala oso garrantzitsua, beste batzuetan noski ez, baino... Zuek zer dauzkazu, termometro horiek laser pistola bezaloko dira? Bai. Horre zehatzak dira, Almitz? Karo, hor gertatzen dana da, hartzen dizula bakarrik kanpoaldea. Kanpoaldea, nagoen temperatura, ez? Igual balin bada produktu bat, igual oso lodia dan edo horrela, barrualdea ez dizu hartuko, baina adibidez igual txokolatea botatzen badezun mai gainean edo horrela, karo, kapa fina barrin bada, badakizu gutxi gora bera, temperatura berdina daukela, maila ikutzen dagoena edo goikoa zeneko fina da. Orduan, kasu horietarako eta horrela, balio dizu, baina nik esan dizu, trampatxo bat. Guk ez dugu txokolatia hemen eskuz atemperatzen askotan ikusten den izan. Gu daukagun makina bat, non ja temperatura jartzen diozun, eta esaten diozu atera, 31 gradutara, eta botatzen dizu txokolatia, temperatura horretara. Esan ibiltzen marmolean lusatu eta hori... Horrela ikasi nuen, ez? Lehen esan dizu, oberena da ikastia dena eskuz egiten eta gero ja erabiliko dituzu beste tresna batzuk eta bitak egin ditut, horrela ikasita, baina gero orain egia da, txokolate tableta deixente egin behar dituzu eskuz zibiltze balen bazea zaila izaten dala, karo, momentuan ozten zaizu txokolatia, momentuan gortu egiten da, eta azkarri bili beharran zerbait da, orduan, eskerrak makina ditugun gaur egun, bestela larri biliko bainateke. Bueno, nik azkar, hau egin dut, ikusi duzue, atara dut behin altzatutako orea, pixka landu dut, lusatu dut, gero unlock krema ikusi duzue denean zabaldu diot, eta oin bildu egiten dut. Laban bat hartuko dugu, eta hemen inber dugu orain ere, 3 zentimetrotako lodierako, holako xerrak atarako ditugu. Baina hor lauekoa, hor lau, iru kuxe, bale. Zentimetro bat hor daukat, zidazu ni zitikatu. Bueno, hauek, utziko ditugu labeko paper gainean, eta beste ordu betez altzatzen. Eta prestau denean, ingo dituguna da, margotu, laberatu, 180 eta margradutara, gutxi gora bera, eta gero, 20 minutuz, Eta gero ikusiko dugu, zuek ez zaitezte ginora jun, segi gurekin, bezez. Abestu margotzen den, ez hori dutxan da, ez? Abestean bai. Hori da. Singing the shower. Bueno, kanta bara, lasai, berria da. Hori esan komunian, cantando espero al hombre que más quiero, o cantando, hola con basan, ez? Bueno, hauek, izan ditugu hemen ordu betez pausatzen, pixkat altzatu dira, asko gehiegi ez, arrautzarekin margotu eta esandakoa.
labea, 180 gradutara, 21 minutuz barrura joango dira. Eta gero, aterako ditugu, utziko ditugu, ostutzen, eta emaitza hau da. Hauek inda dauzkagu. Ze falta zaio? Glasa, hau da, gaineko geruza. Horretako boteko dugu, hemen, azukre hautza daukat, tanta bat vainilla likidoa, pixka bat, esnea, koiarakada erdi bat, hau nazikut, gainiti bota, eta, bueno, te bat daukagu hemen, ni lagun bat daukat, hau Sahara hauia da, eta egiten dizkigu teak, tea ez da, hori da azukrea. Da dena azukrea. Baina esageratu da, zenbat azukre botatzen dioten teari eta... Ja, bueno... Gehiagizkoa, baina armiz gehiagizkoa. Estia horrela pixka bat, nahi gustatzen zait, nahi gustatzen zait pixka bat, limoi ikutua botatzea eta ezti pixkatxoa botatzea ere. Ni horrela estia oso ondo sartzen zait. Baina zen infusioi? Bai, te gorriari, adibidez, te beltzari, gustatzen zait hori limoi pixka batekin eta ezti pixka batekin. Nina ez, tea horrela hartzen duzu, soilik. Azukrerik gabe zer barik. Ez ditut hartzen teak, ni normal. Ez ditut hartzen. A ber, nire. Ez gezurrek esaten, baina errezeta honekin nik uste dut, ondo doala. Orduan, bueno, hemen, esan dakoak, opila hauek berez azukre gehiagirik ez daukate. Orduan, honek, bueno, nik nola esan hori gozogile zure atzeti doana mundu mailan? Renek ez dakita utziko lioke, bueno, bere estilokoa da, Renen estilokoa. Estia botako lioke, ez dakita. Ba, ero fruta gainea pixkatolako, bueno, egiten dituzte, gaur egun badaude, frutarekin indako olako siropak ero horiek ere, gozagarri moduan oso daude. Adibidez. Igual mugurdi batzuk erora pixka telduta bain badaude, eta ondo birrindu, zukua atera, eta horrek badauke bere, nortasuna badauke bere azido puntutxo hori, baina bere gozotasuna ere ematen dio horrek. Bueno, hauek gero, olako alturatik nik ez da, gero eta altua ba, bol metroko alturatik botatzen dute. Zera, Asturiaseko tia? Zagarra bezala ise, hola. Maloko norrela iten. Bueno, batzu margotu ditu eta hauekin nahikoa izango du, baina hemen dago gure amlou upila te berdearekin. Albentz, ti. Bia, ben ez ginula erre behar gure mingaina, Bueno, ba, Postrea jaterako garaian, tea jarri dio, ja. Baina putza, input. Put in behar da, ja. Ja. Joder. Nola gatzen den hemen, geruzak. Eta azkoenien, postre gozo bat, dakit, komplikazio gehieki gabe, altzaten da utzi behar da, baina, bueno, zerbait erraza egitean nahi baduzue, pankeke batzuk egin. Hori da. Ja, ikusi. Gaurko bigarren errezeta oso erresa izango da, baina oso goxua, eta aldi berean gaia osasuntxua zegure eguneko fruta pieza ere izango du. Egira, horrela xe dijoa. Osagai lehorrak nahastu, irina, azukrea, laberatzeko hautsa eta gatza. Ondoren, arrautza, esnearekin, gurinurtuarekin eta vainillarekin irabiatu. Nahasketa batu, likidoak osagai lehorren gainera isuri eta emekin nahastu. Zartagi bat su ertainean gurin pixka batekin berotu, masa pixka bat isuri, burbuiak agertu arte kozinatu, buelta eman eta beste minutu batez kozinatu. Amaitzeko, fruitu gorriak eta agave siropea ipini. Ba, ikusi dezu, errezeta nola egiten den, ez dakit, ez diaten kaso asko egin behar eta eguneko pieza edo fruta pieza sartuko dugun, baina, bueno, igual pixkatxo gehiago bat, sartu beharko genuke, baina, bueno, uste baietz, ez da? Bai, hori ja zuen esku uzten dut, baina nire esku izango da pankeikak egitera. Orduan, lehen da bizi egingo dutena da, lehorrak nahastu. Ikusiko dut oso horreza dela, Kasu honetan, irina, askotan hitz egin dugu irinetaz eta horrela, kasu honetan, badakizue, indar gabeko irina erabili. Kasu honetan oso masa leuna da, oso erresa da, eta ez du behar bat ere glutenik, orduan, indarreko irinik ez, irin leuna. Ondoren, laberatzeko hautsa, azukria, eta gatz pixka bat botako diot. Mendauketela. Hori barrura,
ondo nahastu, eta gero ingo detena izango da, arrautza, esnea eta gurina bota. Oso, ondo. Billo, ni lehengo aldia pankeikaks entzun nituenean, pankakes! Nosotros hacemos pankakes. Argentinar batekin, Frantzian lanean egola, eta berak, esaten zuen, gozaltzeko pankakea jaten zituela. Pankake deitzen zeten. Bai, pankakes, da, ni zer da pankake. Eta duzen pancake, eta, ala ere, idearik ez. Eta ero, egin zizkiunen batean da, krep lodi batzu dira, hori da. Osagaiak eskenean krep bateko osagai berdinak dira, baina aldatzen dena pixkat, altzagarria daukatela pankeikak, eta lodixiagoak iten direla, ez? Eta gero normalean beti gozoak izaten direla, ez? Hori da. Baina bestela berdina da, horre berdina da. Esan ez du pankake, egia guk hemen askotan erabiltzen ditugun hitzak igual ingeles terminoan ez da wifi, berez wifi era wifi. Hori jun estatu batuetan eta YouTube, eta ez dizute ulertzen, Zute esaten diozu eta ez dizute bat ere ulertzen. Guk hori txiloeko bidaiekin ikesi genero, sorry, the wifi? Kode, please? Bai, ez da. Eta wifi, zego beti lehen, wifi, kode, please? Kriston txapa inglesez da gero, wifi. Eta gehatzen zerban, daia utxuta daude, Bai, ez da, wifi. Yes! Hori da. Bueno, pankeikak guk uste du zerbait berria dela, aipatu duelen Homer Simpson da, olako serie estatu batu harretan ikuste ditu, baina Kristo aurreko 4. da 5. Urteetan, hor, Eliza jarri zuen garizuma garaian ezintzian ez da esnekiak, ez arrautzarik, ez olakorik, ez arraia eta hoi ez aparte, esnekiak eta arrautzak eta ezin zien. Orduan, gizakia bakizu nolako da, imaginazio ematen dio, eta orduan badakigu garai hoietan hartzen zituztela eta urarekin da irinarekin egindako olako azukre pixkatekin ore batzuk egiten zituztela, harri bero gainean botatzen zituztela, eta hori kozinatu iten eta holako, pilantzeko batzuk egin zituztela. Gero, Eliza malgutu egin zen, arrautzak eta sartu zituen, eta hortik, gaur egungo, pankeikak, ero krepak, ez dakit, familia oso bada, ez? Antzekoak, osagaiak hoie direna. Esneki bat, gurina, irina, eta ero, nahi izan eskero, azukre pixka bat, gaz pixka bat, gurin pixka bat ere botal zaio hor, orduan hortik guten dira gutxola. Gozogintzen azken gertatzen dena da, egin daiteke errezeta ezberdin pilo bat osagai berdinekin. Adibidez gertatzen da ere mazapanearekin. Mazapanearekin, hau da, arrautza, almendra eta azukrearekin, 3 osagai horiekin lortu daitezke errezeta pilo bat egitea ezberdinak. Segun eta ze kantidade botatzen diozun, eta segun eta zenba denbora kozinatzen duzun eta horrela, lortu daitezke desberdinak, eta horrela, pankeikarekin gertatzen da, pixka bat antzeko. Naiz eta osagaiak antzekoak izan, segun eta zenbat kantidade botatzen diozu, nola egiten duzun eta horrela, lortu daiteke, produktu edo ezberdinak. Hor daude, Eskoziako pankeikak, Scots pankeikak direla, lodiagoak orain, krepa izango zen finena, gero, estatu batuarrak gero hau pankeikak izango ziren, pixka lodiagoak, krepa baino pixka lodiagoak, eta gero Eskoziakoak dira, niko, gure patata tortilla fin baten tamainokuak, gutxi gora gara, eta horrek ere, geruzaka, eta gero, siropakin, estiarekin, erolako zerbaitekin hartzen direnak. Armintzek esan duena, segun ze osagai erabiltzen duzun, da hori, egiten inaldituzu, horre, nola di, Italiako, kanoliak dira azkenean, osagai berdina, baina ore lodi bat ateratzen da, pasta izango bazan moduan, ore lodi bat, hori egin aldozu, ero arrabolarekin fin moztu, eta ero burdinezko, aluminiozko tutu batean bildu, eta hauek frijitu egiten dituzte. Eta osagai antzekoak erabilita, holako, kaneloi antzeko batzuk, ze kanoliak horrela dira, deitzen dira, eta kaneloi antzeko batzuk egiten dituzte. Eta hortik tiraka, Alemanian patatarekin egiten diren opilak, gure taloa... Hori ez da... Nik ez dakik, gure taloa sartu aldo hor? Nik ez sartuko hor. Baina, bliniak, Errusian bliniak egiten dituzte, holako, pankei txiki batzu modukoak, kabiarrarekin da jaten direnak, normalean, ohikoa direnak, horiek bliniak badauzkagu, antzeko osaiak erabilita, honek ere legamia erabiltzen dute, orduan, nik behin txorien uste behin ditu dela, baina,
Mundu oso bat. Ikusi, hemen ja ikusten dugunean, ja, errezetak komentatu dizuet ere, burbuiak atea behar zituztela, ez da? Bai. Ikusi ja nola burbuiak pixkanaka ja ateratzen di joan, eta horrek esan nahi du ja seinale azpiko aldian ja egina da, hola. Orduan, honi buelta emateko nik usten dut hori izango dela aukera bakarra, ez da? Estatu Batuetan badago, egiten dute pankeikan eguna. Bueno, horrela be, esan da, nola dira hauek Italiakoak ingen duna hori pizza... Kaltzone itxurakoak. Estatu Batuetan, pankeikak bere eguna daukate, eta dago pankeika lasterketa. Lasterketa hori zertan datza? Korri eta jan. Ez, sartai batekin jun behar zara, sartaian pankeik txiki bat dara mazu, eta lasterka zoazela airean buelta ematen jun behar zara. Bai. Ez da pankeikak egiten jun behar. Hau da, zuk sartai hotz badaukazu, pankeika egindakoa daukazu, eta korrika zoazela airean bueltak ematen jun behar zara. Orduan, gora etorri behar zara. Ai. Nik hori nuen behin, Zuzenian, nahi gustatzen ezkidrotak zuzenian egitea, eta batzutan ateratzen da, beste batzutan ez zaino. Honek berdan du, pixka bat denbora gehiago, beste aldetikan. Nik hemen inuen, hemen ez, baina nik bi buelta zen ere errekorra, patata tortillakin, hemen bat eman da daukat, bi lanean egin da daukat, eta saiatu nintzen 3 ematera. Eta? Kanpaia garbitu behar izan. Kanpaia? Ala lurra. Kanpaia eta lurra, kanpaia, prof, eta gero hori dana, gora doana, bera etortzen da, eta gero erori izan, eta, bueno, dana zikindu nuen, eta, baina, bi buelta terdin eratu zen. Kanpaia altu egiz, altu behar du. Neria hortxe gelitu da, Terdian, ala, bueno. Egia da, normalian asko botatzen dizkiogula. Horako geruza handia, hola pila jartzen dira. Geruza asko, kapapillo bat, polit geratzekoan, gaurkoan, esan dugu, bat bakarrik ze dietan gaude, ez da, zigor? Dietan gaude, bai. Gaurtik gaurrean dietan gaude, eta gaurkoan bakarra jango dugu. Ingo dio dana izango da, sirope pixka batxo bat bota hori, bai. Nik gustatzen zait gozo puntu hori izatia. Eta, fruitxu gorriak. Fruitxu gorriak gainetik anipikiniko dizkiot. Bueno. Hortxe. Ze politia geratzen den, egia da gauza zerbait olan apainduta. Gauza gutxirekin. Ni dakidan bat, azarra eta... Baina lasai, alez. Ezin esan dut, kamera ditxik. Egingo ditu dozenaka eta dozenaka gero orea badaukagu. Gainera gogoratu, labean sartu ditugula baita gure amlou opil gehiago, orduan dauzkazu hauek gehi labean sartu ditugunak. Orduan, jangabe zara etxera jungo, lasai egon, atu nasa. Gero ingo ditugu gehiago. Atu nasa, ez jandonutza, atu nasa. Honekin ja amaitu du, ez donutxarekin ez, gure pankeikarekin. Eta hemen daukagu gure pankeika agave siroparekin eta fruitu gorriekin egindakoa. Honek dauken gauzona da momentu batean egiten dela. Hau da. 5 minututan ja egiten da. Hau da, gehiago egin nebalen badituzue. Denbora pixka etxo bat beharko genuke. Atzo, jakin errezeta egin behar zenuela. Bai. Egon nintzen erosketak egiten. Eta saltzen dute orea. Ja prest. Prest. Ura gehitzen diezuela, hautzen asketa bada. Eta horri ura bota eta ero... Nik, ez dakit, zen edizu esatea. Aukera nik nasketa nik egin albadu betxean. Gaina ikusi ez, momentu batean irina, esnea, gurina eta listo. Oso ona. Fenomen. Zerbait erreixa, zerbait azkarra, zuen etxean egiteko, gainerako saltzeko, merendatzeko, ala nahi ez duen bezala xe. Egunok, hau esan da, gure gaurko bi errezeta bukatu ditugu, biharkoak prestatzera goaz, eta bihar hemen espreso dituztegu. Bihar arte! Hor!